muina giza harremanetan, eta giza harremanen funtsa da maitasuna, eta maitasunaren funtsa da jelosia. Ikerketa sakon bat da, alde horretatik, eta hemen agertzen dena da, batez ere, emakumearen jelosiaren ikerketa bat, eta kontrakotasun bat gizonaren jelosia sentitzeko moduak egin. Ez hau da, gizonak, Martinek eta abaituak maite dute Andrea, baina oztopoak dauzkate, ezin zaizkie goitik bera eman modu gardenean eta modu eskuzabalean. Ze etortzen zaizkie, gabe burura oroitzapen mingarriak jelosiari lotutakoak. Iraganeko zama etortzen zaizkie, eta iraganeko zamak eragozten die aurre dutena behar bezala maitatzea, modu eskuzabalean. Beraz, hemen jelosiak eragiten diena gizonei da betiko amorrua, etsipena, baina baita ere nolabeteko eragin afrodisiakoa ere badauka. Abandonatuta dauzkate bikotekideak, momentu batean, Julia eta Pilar alde egiten diete, enrollatzen dira gazteagoekin, eta orduan berpizten zaio gizonari maitasuna, ez hau da, afrodisiakoa da zentzu horretan. Soilik ikusten duenean, emaztea galtzeko arriskua dagoela, sentitzen du berriro maitasuna. Noiz arte? Erabat ziurtatua sentitzen duen arte, maitearen jabetza.